Kastaina izango dugu. Gai honen inguruan, ekintza desberdinak egon dira goizean zehar, eta egongo dira. Hain zuzen ere, hortxe plazaren erdian daukagu esia, kastaina egurrarekin egiten ari diren esia, hor goizetik ere egurra mozten ari dira. Hor sartu, eta ez ardiartean erazteko, Ardi zera ere bihotzen dira, barrunda eukitzeko. Eta gaur agon horreinik erabiltzen da dira horrako argumetokia kasarrietan? Nik ez da asko aldik ikusi. Nik ez da egoitze egitzen da, baina ez, hori asko ez. Beste moru batea egin gotu da, baina horako egiz. Mantentzen ari da, arduero beraz, jarraituko hor lanean eta herriak. Garai baten egurra hori betiko zak, basarriko horrak inbertzianen, txitxurak inbertzianen, eta horrak ezan zekontrez. Tiko onta lan egin duzik, garai baten. Aporak egin leheneko gure euro basuek, bertan azazituen, bertan zerralekua, barrenin, altzalekua erosunen, eta betan zeratzen zituen egurre, eta goi betan mendirin zaten zituen, basur. Eta hola, izin zaten, nola ez hau mehez jarrek, hola, nire zaten. Eta hemen jau zati, horretatik zen bat zati atrago ez ezen bat? Egisak gara hau, eta hame egu, egu hola, gau, alatak, gau, alatak, bos, bos, bietzak. Ez
hau bai du, ja, eskuzen ez da, neko zua, oso neko zua, lan hau. Bueno, ez du, ez asoiko mutila esatea bendik eta... Hore, denbori amateu, ez da, denbori amateu. Baina, lehen arrezi jezan, ari da nina. Beste egitza guen da, hoxe.